Regalean Sangali, keinua erdirak eta eskubiarekin baloia goian ipini du, Peredak moztu, Ozkoidik atzean utzi du, Zalduak abantai guztia galdu du pase horrekin, Josu Ozkoidik erdiratu, ezkerrez barrurak abantai guztia atezainarentzat. Eta min hartuta, bere burua lurrera bota du orain Odeik, arazo fisikoak ditu, Amorebitako zelai erdiko jokalariak. Txartelarekin dago. Odei onaindia, Leketxarra. Baina arte lan ona burutu du, gauzak ondo egin ditu, hor Euskarri lanean atzelari asko lagunduz. Eta begira denak, ura eratera nola dauden jokalariak, Alde batekoak eta bestekoak aulkira joan dira jokalari guztiak, etenaldi hau aprobetxatuz. Beste buskatu egin dira. Sentiratu den bat, zuntzuzturen bate badu. Begira nola dauden. Itzalean. Bai, Josebak... Joko asko, itzalean. Udazkeneko eitza kontuak aipatu ditu, baina hemen oindik ondartzarako gaude, Joseba. Baina bai, txiringitoetarako gaude. Hori da. Onaindiaren ordez, badirudi gutur bai berdeguneratuko dela. 17 zenbakiarekin. Asier Intxaurragaren lehen aldaketa beraz. Odei onaindia aldagelara dutxara. Merezitako dutxa izango du. Eta gurtu bai, zelaian. Ros. Jonathan jokoz kanpo zegoen. Eta beste aldaketa bai, Joseba. Laxe da bai, Manuel Candelas, Mirandesen jokatutako jokalari ere prest da berdeguneratzeko. Mirandesetik hartu dituzte, Ubiz ere bai etorri da Mirandesetik. Cristian Alberdi Alkorkondik, bada jendea, esperientzia daukana. Baloi luzea. Esan dugu entrenatzailea Durangotik, kulturaletik fitxatutakoa dela, iritsitakoa. Berarekin beste bi jokalari ere iritsi dira. Odei, orain zelaia utzi duen jokalaria, eta Muniez Guren, Kuebas, Eibarretik, jokalari veteranoa. Alaina Alabesetik. Josu Ozkoidik, kendu egin diote baloia. Aurreneko falta adirazi, Jaurtik eta atezaina kanpora. Antzeko 3 jokaldi izan dira, bata bestearen atzetik. Aurrenekoan ez du ezer adirazi, beste guztietan ere ez, epaileak. Horre berriro ere baloion bat atera da, jokaldiak ez zuen ematen arriskuri zaukenik alboko sake batetik, eta falta dela ez dela jarraipen bat eman diote, eta Jaurtik eta ona. Atezaina, korren gabota, lehen komentatu dugu, bolara bat egon da, Sansen aldekoa, biharrengo zatia hasi eta horre minutu asko, eta pixka bat atzean ikusi dugu beste galean minutu eta erdi parea minutu egon dira, alboko sakea dirala, ez dirala, pixka lasaitu da dena, ritmoa galdu Sansek bere ritmo hori, eta berriro ere partiduan sartu da Amorebieta. Eta hor txaldaketa, esan moduan Candelas berdeguneratu da, eta zelaia utzi duena, Ander Vitoria izan da. Berak egin du azken Jaurtik eta indartsu hori Ander Vitoriak. Ikutu den azken baloia horixe izan da. Gero entrenatzaileak Asier Intxaurragak kendu egin duelako zelaitik. Bi aldaketa, Jonathanen presioa hor. Atezainaren gana joan da. Aldaketa egiteakoan ere ikusiko dugu. Oin aldaketa bat eginda, bat min hartu duelako. Elorriak, baina beste aldaketa ja desberdina da, beste aldaketak zerbait nahi du, zerbaiten bila, ez? Baloi luzea, luzegia, eta iritsi Josu Ozkoidi, ateko sakea. Eta Mostarreko entrenatzaileak ere, aurki egingo du bigarren aldaketa. Joseba Beitia izango da, 14 zenbakiarekin berdeguneratuko dena. Atezaina ere nik uste ondo Arnasa hartzen taldea, laitasun punta. Ritmoa pixka moteltzen, minutuak aurrei joazte eta
Partida ondo dijo beraientzako, golik hartu gabe. Hortxe aukera, azkenean, honek ere, Bazpare Zalduak ikusten zuen atezaina, baina etzekien iritsiko zen edo ez, eta Bazpare baloia eramatea, erabaki du, Imaz. Ibairen jokaldia Zalduak kendu dio baloia Ruben Pardo, urrundu, baina zuzenean Amorebitari eman dio berriz ere bizkaitarrak baloiarekin Sanseren zelaian, eta azkenean Zalduak utxe egin du, kea. Taldea, barkatu, Amorebita ondo kokatuta, Bigarrengo baloiak gehienak berea dira. Urruntzen da, ondo kokatuta, jendeak gainean, gaina Sansekoak hartze bali madu, Korrealekoak hartze bali madu, gainean daukasin du buelta eman, eta ondo lotuta dute. Ibitzet hori oso garrantzitsua da. Bai, aldaratze horiek askotan esaten da, beti beraientza dira zerbaitegatik izaten da. Kasualidad ez da izaten, baloi guztiak, Ondo kokatuta jasotzea eta gaina erazoa nahi izanean, zuk erasoan batzu egiten dute, baina beste batzuek antolatu behar dute kontraraso bat ez sortzeko besteak, ez? Eta ondo lotuta eduki. Azkenean Roiok hartu du, baina larri bide atezaina. Baina harra izaten alako momentutan, ez? Baina Txabeguren eta aurrelaria guren pixka biak epailari protesta egiten. Biak gauza berdina eskatzen. Biak berdin joan dira. Eta a ber, zenek egin du hemen falta, ez? Hor da, Etxabeguren aurrera egin du zentralak, Jonathan jarraitzen du baloiarkin aurrera egin nahi zuen, Larreategi kendu dio baloia. Lantzaietan sartu da. Indartxu Ros, jokoz kanpo zegoela iruditu zait. Jarraitzen utzi du Marrazainak. Ez delako baloi horretara iritsi. Beitia sartzeko prest, aspaldi honetan, baina ez du agindua ematen Kodrok. Jonathan, ez dago jokoz kanpo, pasera ez da iritsi, hor da Jonathan berriro, atezaina lekuz kanpo. Denbora asko galdu du Jonathanek, lurrera joan da, Sanse erasoan min hartu du gainera Realeko aurrelariak. Amorebietak berreskuratu du, ez da ezer gertatu azkenean, jokaldi horretan. Aurrenekoan izan du aukera ona pasea ondo neurtzeko, behar zuen indarrarekin emateko, luzetxo joan zaio. Nahazten nahi zeigu, lurrean besteare bai, beste aztakinun. Munioz Guren eta Etxabeguren, aurrelariak eraman du baloia, arean sartu da, ezin da ikutu, Ibaik erdirak eta bigarren zutoia, eta ze gola, Amorebietaren gola Imazek, boleaz ezkerrez, zoragarria, gol ederra, gola sartu eta min hartu du, begira. Min hartuta geratu da lurrean, besoa altxatuta, baina mina ez da inbestekoa izango sartu duen golarekin. Amorebietak bere gola egin du, 18 minutu geratzen dira, Joanan lehenengo aztertu egin behar da gola jokaldi ona hasteko aurrelaria Munioz Gurenek. Munioz Gurenek nik uste doz ondo eman dula, esakondu egin du, eta gero ordirak eta oso eta bukaera. Ezkerra prest zuen, Ibaik erdiratu du. Hain korpus txikia, hain dana aproposa hortarako. Ezkerra, ezkerpetoa. Bai, haundiak jota arazoa izatituzte txikia jota segitan bueltan. Bai. Gorputza nola jarri duen, zein mugimendu egin duen. Aldaketa eskatzen ari da, ez dakit, aldaketa orain minutu asko geratzen dira, hirugarrena izango litzateke eta ez dakit, arriskori hartuko duen Asier Intxaurraga bitartea eginduzek bere aldaketa. Laxe da bai, Sangalik utzi du zelaia 7 zenbakiarekin, eta lehen aipatu moduan, orain dela 5 minutu esan moduan, Joseba Beitia, Mutriko Erra berdeguneratu da. Huts eta bat. Txartela Kandelas. Txartel horia Kandelasi. Denboraldiko 5. gola sartu du 7. partidan, eta une honetan, emaitza honekin, Amorebietak 14 puntu izango lituzke. Pentsa, zen olako etekina ateratzen dien golei Asier Intxaurragaren taldeak. Gola oso ona izan da, eta 3. aldaketa egin behar izan du azkenean, ez? Hala da bai. Zarandona. Bai, 18 zenbakiarekin Zarandona, eta han iskinen ikusten duzen bezala, Imazek ja utzi du zelaia. Bere egin du eta badoa. Ja, baina ez zuen nahi aldatzerik, eta alternatzaileak ere ez zuen nahi, eta gero epaiak aldaketa ez da egin dagoten zelaira sartu arte.
Eta hor ezin du epaileak behartu sartzea. Azkenean, zuk gelditze bali maduzu, igual beste bat min hartze bali madu momentu horretan erori egin da zerbait, zuk aldaketa hori... Epaileak behartu aldu, aldaketa? Sartzeko esaten zion, eta azkenean sartu egin da aurrelaria. Ez du behartu, baina esan egiten zion sartzeko. Intxaurragak ez zuen ainargi, Imazek ere zalantza bat izango zuen. Nahi zuen sartzea, zikon bestaldetik ari zaitzaion, ez duela aldatu behar, jarraitu behar zuela eta bar. Baina, bueno. Damutu egin dira, bai. Bai. 16 minutu eta luzapena, denbora asko. Partida bukatzeko 3 aldaketak egin ditu dagoeneko Amorebietak. Hortxe duzu emaitza Arman Imazek sartu du gol ederra benetan. Huts eta bat Amorebieta nagusi, emaitza honekin gainera Mirandes harrapatu egingo luke lehenengo postuan. Haze demoraldi hasiera ari den egiten talde bizkaitarra. Eta ondo, merezita, Bai, eta itxura oso ematen, Zubietan. Realak serio eta ondo. Izan ditula bigarren zati hasiera honetan pare bat baloi horre arriskutsuak eta bar, baina momentu horiek enduta nik ustean dut nagusi dela. Eta Amorebieta dauka Reala berak nahi duen lekuan. Hor ez dio minik egiten, hor utziten dio, baina atzen sendoa. Eta ditzait alde horretatik oso ondo. Lehenengo partida, moraldiko lehenengo partida, uste du Salamankan izan zela huts eta bat irabazi zuela, orduan haze ustekabea eman duen eta ipatu genuen. Orain ikusita ez da inarrigarria Amorebieta lortzen ari dena momentuz. Ezkoidi iritsi alda, ez. Lehenengo 2 partida korrela irabazi zituen, Joseba, huts eta bat eta huts urrengoa urtzen, etxean. Alaxe da bai, gol gutxirekin, zuko asko atereaz, puntuak poltsikoratuaz, eta ezinaz genezake errakeko pan ere, Mirandese kanporatu zuela, huts eta bateko emaitzarekin, epaileak sekulako protagonismo hartu zuen urritzen, eta 10 jokalarirekin amaitu zuten Asier Intxaurragaren mutilek. Baina aukera aldetik eta baloiaren jabetza aldetik, momentu askotan, Amorebietan nagusi izan zen. Beraz, hau ez da sorpresaren ondorio. Ez. Eta Mirandes eta Amorebietaren arteko norgehiagoka emaitza aldetik. Aukera berriro, jautik eta kanpora ezkerrarekin, Zarandona zelairatu berriak. Berriro lehen Aldalurri gertatzela berdina horrea iritsi eta jaurtitzea, berdina, ez? Oso itxita da, oso zaila hortik atea asmatzea, ez? Nik uste dut berriro beste aukera bat bilatu behar duela. Esan behar nuen, Mirandes Amorebieta partiduan gol asko ikustea zaila izango da, Bi talde hauek ikusita ezagututa. Oporretara joaten da gola, maletak hartuta. Bai. Azkenean, gol bakarrak erabaki zuen. Ja. Hemen ere igual baliteke, baina handikan minutu daude, Bai. Jendea beroa dela eta zera, eta ritmo dauka partiduak, eta nabarituko du, jendeak, Jokalari nabarituko dute. Eta alde horretatik igual Amorebieta gehiago nabarituko du, Gazteak beti txispa gehiagokin, eta... 13 minutu eta luzapena partida bukatzeko Zubietan. Sansekuts, Amorebietak bat, momentuz. Goiko postuetan dauden 2 talde, biak momentuz. Gaurko jardunaldi hau hasi aurretik playoff postuetan, 3. postuan zen Amorebieta, 4. postuan Sanse. Nola bukatzen da norgehiagoka, bizkaitarrak nagusitzen ari dira momentuz markagailuan. Atzean sartuta bere zelaian orain Amorebieta Gaztainaga baloiarekin, ezkerra eraman du Castañeda. Erbias, eta asko azaldu. Amorebieta berreskuratu du baloia. Zarandonak Munioz Gureni, Etxabe Gurenek atezainari. Erroiok du konfiantza haundirik erakutsi hankarekin, Arazo bat ez ere lasetasun puntu bat, askotan ez da izan behar eman da jota eman baizik, eta tartean kontrolatu eta kontrolakin norabidea pixka bat aldatu jokoari eta bestaldean ipini, eta nik uste dut hori dela bizkatzen jarriko, arazo bat dagoela iruditzen zaitu. Bai. Eta Kenan ere segituen berdegun eratuko da. Hori da, Kodroren arratseko azken esperantza. Baloia gora. Roiok hartu du, hankarekin atera du. Abantai gutxi zuen hor Erbiasek. Aldalurrek kendu dio. Sansek utzitako jokalaria da. Aldalur. Saltzen zesioa hori.
Ez dute zer esan, Ez dela inork gaizki ulertu. Hori horrela baldin bada, ze artista. Bai, como medallako, da. Bai. Etxabeguren. Gaztañaga, Castañeda. Erbias eta Castañeda. Ondo kendu diote. Laguntza honak, alkarri laguntza honak ematen, Batek bere lekutik ateratzen da, ondo laguntza beti bere bizkarra ondo saituz, beti prest, baloira iristeko. Ondo irakurketa oso ondo eginda. Eta gero aukera onak hartzen dituzten movimentuetan, bai baloiarek orain arte, bai baloiarekin, bai baloirik gabe. Baloirik gabe zelai erdikoak ikustea bestea ze pasatzen ari da, beti paspare posutxo bat bere aldera egotea eta hori oso garrantzitsua da. Eta hortxe, arratseko azken aldaketa, Castañedak utziko du zelaia, irudietan duzuen bezala, Kenan Kodro zelairatuko da. Najo Kodrok egin duen 3. eta azken aldaketa da. Asier Intxaurragak ere aldaketa guztiak egin ditu, beraz 80. minutuan aldaketa guztiak eginda daude. Utxeta bat Amorebita irabazten jaurtik eta orain kanpora 10 minutu eta epaileak erabakitzen duena luzapena. Horixe geratzen zaio partida honi. Etxabeguren berriz ere erroi hori eman dio. Atezainak orain honetan hankarekin atera beharko du. Ruben Pardo, bera, atzeraino jeisten baloi bila. Aber ze egiten duten noin nola kokatzen dira, ezkerre galeko atzelariak kendu dute. Gaztañaga jarri da joan da ara. Bai, baina ez dakit ara joan den, obi zentralekin jokatu duten da Javi Ros da Ruben Pardo izango diren beti pixka gehiago lagunduko dutenak, edo hiruko bat egingo duen Gaztañaga Etxabeguren eta Zalduarekin. Ez dakit zer egingo duen, arrisko handiak hartzea da, Segun nahi dizuna da baloia bestaldean jende asko eduki, baina jende asko ukitzeak azkenean bakartzen ditu eta lepo horiek okupatuta baldin badago eta espaldin badira mugitzen eta erresa da kontrolatzea. Askotan galtzen egon eta zenbat eta jokalari gehiago sartu goian ez da arrisku gehiago sortzen. Baloia eraman behar da. Jende gehiago bai, baina jende gehiago bietako, defensa lanerako ere bai eta erresago gainera. Hor da Jonathan, berari iritsi zaio baloia etzegoen jokoz kanpo, Zalduari eman dio, Zalduak erdiratu egingo du, baloia gora, ez dago errematerik, aldaratzea Oskoidik jaso du, Beitia, eta falta Sanseren alde uste du lehenengoa besoarekin ikutzen, Joseba Beitia bera izan dela, gero atzelariak ere ikutu du, azkenean epaileak Amorebietako jokalaria ikusi du, besoarekin edo eskuarekin ikutzen, falta eta txartela. Hor, lehenengo Beitia da, gero, gurtu bai, txartela atera dio azken honi, eta aukera oso ona Sanserentzat, ariatik oso gertu, falta oso arriskutsua Amorebietarentzat. Osa, ona egin duena Ruben Pardo izan da atzeratu. Marra gainean zen. Gertuago. Denbora emateko baloiari. Igo eta jaisteko horixe izango da bere helburua. Esian jokalari asko, Jonathan tartean, hor da Ruben Pardo, ea zer egiten duen jaurtik eta gora. Oso zaila, hori indarrakin oso zaila da. Beste erabateko jaurtik eta da. Atzerago behartzuen indarrarekin horrela jaurtitzeko. Ia esan, baloiak bera azkar egin du, baina horrez dio demorarik ematen ez. Esia pasat eta bera egiteko. Lehen bai, urrutia gozego. Eta ondo junda, lehen zatian bota du. Itoinetik kanpo, jaurtik eta ona. Hau zen batek pixka bat esia ikutu atera esitik eta beste batek jo. Eta ikusi duzue, Deportibok 4. gola sartu dio Guadalajarari, beraz Terrazasen taldea liderra, 2. mailako liderra lau eta hutsari da galtzen. Deporrek garaipen garrantzitsua lortuko du gaurko honetan, joan zen astean jipoia jaso eta gero. Zaldua. Ros. Oraindik 10 minutu izango ditu Sansek partida berdintzeko. Baloi luzeegia. Ondo Lorreaga berriro atezainari izaten, atezaina atepean sartuta.
Nik uste bali modu Sanzek baloi gehiago sartuko dituzte, ez nik uste atezaina pixka bat baloi horietara atera behar dula, horrek ematen duna